Kaixo eta ongi etorri Batura Yoga online estudioko beste saio batera. Bueno, gaurko saioan gonbidapena bada, ikusten ditugun edozein motatako injustiziak borrokatzeko edo gure barruan dakun injar horrekin batitea. Bizi garen mundu honetan injustizia, diskriminazioa eta berdintasun eza etengabiak dira. Eta niretzat jogako praktikia bihurtulik erresistentzia ekintza baten, azkenean aktivismo bat izalik ez. Yoga praktikatzen goia zen enean, bai, nik uste dut danok, lehenago berandu ritmo desberdinetan, baina gure kontzientzia maila garatzen doia, obintzet aukera gehiago dauz. Garatzeko, gauza gehiagotaz ohartzeko gaitasun hori garatzeko aukera gehiago dauz. Eta horrek, konturatziak ardura bat dakar, kontziente izateak ardura sozial bat dakar, parte garen momentu horretatik. Orduan, nik uste dut importantia dela apur bat mundu justuago baten alde mobitzeko edo ikusten ditugun, identifikatzen ditugun edozein injustizia horrei borrokatzea, eta modu baten batzutan ariketa bat inbida ikusteko gure inguruan zein injustizia dauzen. Injustizia maila desberdina dauz eta igual hain agerikoak, batzuk oso agerikoak dira, beste batzuk igual ez hain agerikoak. Orduan, nire inbitazioa gaurko saiorako bai da, inkluso gure buruari galdetzia, ostras, zein injustizia dauz nire inguruan, identifikaiteko gai naiz, eta behin identifikauta, hau honein kontra edo hauek borrokatzeko, injar hori bebaita, horrekin konektaitea edo garatzea. Orduan, bai ingu, apurtxoa gure barne injar hori edo atarateko edo konektaiteko edo praktika motz bat. Motz, espero dut. Orduan, hasiko gara jasarria, ipurte zurretan. Bai guztako esaten hartzea, postura bat tentia. Zu sentikezarena espazioa dauena, sentitzen dozuna zure barruko injar hori edo bai, Orduan, sorbaldak zabaldu, saietzak lateraletara zabaldu, bizkarrezurra tente jarri, eskuantzat lekutxo bat topau, aurpegi hori leundu, begisak itxi, eta hartu pare bat arnasketa, behintzat, apurtxo bat arreta hori eta kontzientzia hori zureana, eta momentu honetara ekarteko. Eta, inolako eskaneotxo bat, zure gorputz fizikoana, zela dauen, zela zauzen, identifikau horbe agian mimo gehiago, edo zaintza gehiago behar dauen espazioak. Eta egongo dia indartxo hau edo sentitzen dituzun, beste zonalde batzuk. Arnastu, mimo gehiago edo gura dauen zonalde horretarutz, saiatu zonalde horrekin bat egiten, lako, empatia bat edo adierazten. Eta, hasiko gara gure besuak mobitzen.
Orduan arnasia hartzen duzunean, eskuak separau iztarretatik gora begira jarri, lateraletatik igo gora, elkartu euran artean, eta botaten linea zentraletik bajau zure bihotzerutz. Eta jarraitu bajaien berriz arnasia hartzen, besorreik aktibo, sentiu espazio horizontal hori zabaltzen dela, besuak igoten, vertikala. Elkartu hor, botaten linea zentraletik bihotzerutz. Berriz beherutz eta azkena hartu lateraletatik gora. Elkartu zure eskuak eta botaten ekarri zure eskuak bihotzerutz eta inor geldi alditxo bat. Eta konektau gaurko gonbidapenakin. Kontzientzia eta ardura horretatik inguruan ikusi eta identifikaiten ditugun injustizia horreik borrokatzeko gure barne inar horrekin bat iten. Ekarri okotza bularrera. Eta hor bera begira zauzela zabaldu begixak eta bajau eskuak. Guazen hankak luzatzera. Apurtxo bat zure belaunak eta oinak, hor, lehundu. Eta kokatu zure hankaplantak lurrian, belaunak junto zure eskuak iztarran atzian. Dakotzu aukeria gura bozu eskuak eukiteko edo inkluso zure eskuak inukonduak hartu eta oinak lurretik jaso. Bizkarre zurra luzatu, barkatu. Eta zure oinak belaunan alturara igo. Orduan, gure asmoa izango da, gure eskuan laguntza horretatik desegitea eta gure zentrotik eustea. Orduan, poliki-poliki, eskuak hor iztarran atzera, saiatu zure belaunak asko ez separaian, eta zure eskuak belaunan ondora ekarri, tente jarri, arnaztu, eta sentiu zure barne inar hori 3 arnazketa gehiago. Seguramente sentiuku, aktibazio bat dauela, igual bero bat bebai, esfortzutxo bat, eta ingo gure bi oinak lurrera ekarri. Zure eskumako eskuaz, hartuko zure bi oinak, junto, arnazia hartzen tronkua gora, eskerreko besua gora, eta botaten jirau zure tronkua eskerreruz, eskerreko atzamar puntak lurrian jarri, zure bizor baldak belarritxatik urrinu besuaz, bularra zabalik, arnazketatxo bat gelditu. Ondo, poliki-poliki erdira etorri, berriz eskuak zure iztarran atzian, oinak gora, inzeke lehenko posizio berdina, oinak belaunan alturan, baten-batek apora flexibilidade kontu bada bebai, baina mute-motzu hankak luze, bebai, eskuak solta hau. Eta tronko hori luze aktibau zure zentrua zori, poliko be aktibau zeke eta gelditu 3 arnazketa, oindik hasila. Sudurretik hartu, sudurretik bota, igual hanka dardarka, zentro aktibo, exhalazioan bajau oinak eskerreko eskuaz, heldu, ipurte zura lurrian arnazia hartzen eskumako besua gora, tronkua luzatu, botaten jirau eskumara, sorbalda hori atzera arnazketatxo bat gelditu, arnazia hartzen saietza gora, jirau zure saietzetatik, silborra aktibo, bota hor, eta arnazia hartzen, etorriko zara erdira. Oso, ondo guazen lau hanketara, zabaldu ondo zure eskuak, eskuturra sorbalda azpixan, banatu ondo zure pixua, hemen eskuan erdikaldean, nudillotan atzamar puntetan, belaunak aldakan azpixan eta gaur danok hanketako bihatzetan apoio. Ordan ingu behen, arnazia hartuku, arkeauku gure bizkarrezurra botaten borobilu ingu. Eta hemen arnazia hartzen, postura neutrora, eta botaten separau belaunak lurretik apurtxo bat. Hartu hemen arnazia, belaunak aldatu barik, botaten jirau zure tronkua eskerrerutz apur bat. Hartu erdira, eta botaten jirau zure tronkua eskumarutz apur bat. Hartu erdira, eskerreko belauna jaso gora bota, ekarri eskerreko oina lurrera hartu, botaten eskumia, belaunak lurra ikutu barik, bota
apoio zure belaunak, apoio zure enpeiniak. Fango gara pelbisaz atzera ekarri eskuak aurrera, bai, eskuak ondo zabalik, besuak ondo luze, sorbalde eta belarrixan artean espazioa. Bale, hemendik ingune izango da, arnasi hartzen, jasoku pelbisa, proiektokot pelbisa aurrerut, sorbaldak atzera saietza gora, eta jasoko nere belaunak lurretik, bota hor, hartu, eta hemendik pelbisetik atzera, bai belaunak ikutu barik, botaten, apoio gozu geroia belaunak, taloia lurrera. Bale, berriz. Arnasi hartzen, fango gara pelbisaz aurrera, sorbaldak atzera, silborra aktibau, saietza gora, belaunak jaso hartu. Eta botaten, bai, belaunak bukaeran apoioku fango gara atzerutz. Eta ez, balazan harutz. Azkena, hartu aurrera, pelbisa proiektau aurrera, sorbaldak atzera jaso belaunak, botaten atzerutz. Fango zara atzerutz eta aktiboko zuia zure hanketako bihatzak, eskuakin lurra bultzatu, belauna horreik jaso ez, talderantzizko berutz fateko burua soltau, hankak apurtxoa luzatu, sudurretik arnaztu, eta guazen gure eskuakin oinez hanketarutz, pasituak, oina momentu baten lurrian apoiauko dira, belauna doblau, pelbisa apurtxoa bajau, eskuak aiagisatzun lekuan, arnasi hartzen bizkarrezurra luzatu, botaten tolestu, pelbisa bajau, eskuakin zirkula handi bat arnasi hartzen goraino, elkartu zure eskuak, eta botaten eskuak bihotzerutz, eta gorputzan ondorutz. Bale? Ingu, fango gara atzetik aurrera, bai, pausoz pauso, aldakia mobilen, pixu eskerreko hankan, inguzu zirkulo bat eskumako belaunaz kanporutz, barrurutz eta paso txikitxo bat aurrera. Pixu eskumako hankara, arnasi hartzen eskerreko belauna zirkulo bat kanpora, barrura, pasito aurrera. Eskerrean orekia, zabaldu eskumako belauna, gero itxi, apoiau eskumako hankia, eta azkena eskerrakin zabaldu. Itxi, apoiau oina, eta oinak aldakan zabaleran, eta da. Arnasi hartzen eskua gora eta loia gora puntilla. Botaten puntilletan ez, belauna doblau, ipurtezurrak atzerutz zango zinen moan utka eta zanara, eta loia goixan puntilletan hartu arnasia, apoioko zu taloiak lurrian eta botaten ipurtezurrak gora tolestu zure tronko hori hanketarutz. Erdisa gora hartu. Eta botaten fango gora ez, eskuak lurrerutz, hankak atzerutz eta plantxa. Hartuko arnasia plantxan, suabe belaunak lurrera, ipurtezurra gora ukondoak barrura bihotza zabaldu, eta bajauko gara astanga namaskar bihotz okotz, karreko zuen peineak, pelbisa bera begira, bai, eskuak lurretik separau, eta arnasi hartzen, kobra esku barik. Bai, sentiu zure bizkarran bekalde hori bez, aktibaiten eutzi, mantendu, aldosun goren, beste arnasketa bat. Bai, sorbaldak atzian mantendu, eskuak bularran onduan, bera begira, aktibau hanketako bihatzak, eta arnasi hartzen eskuekin lurra bultzatu plantxa, eta botaten alderantzizko ubera. Eskerreko oina zentrau, eskumako hankia sartu gora eta atzera, botaten ekarreko zu hankia bi eskuan artera, belauna orkatian gaina, suabe eskerreko belauna apoiau, pelbisa igo eskuak atzera, lateraletatik hartu gora. Botaten zabaldu konduak, kaktus posturan bezuak, eta hemen ez, hanka bisak aktibo dauzela atzeko belauna jaso, luzatu atzeko belauna, eta arnasi hartzen eskua gora. Botaten eskuak hankan bi aldetara, alderantzizko ubera. Hartu plantxa. Bota belaun bular okotz. Pelbiseten peiniak apoia, oin eskuak iningu. Karri eskuak apurtxo bat, ez? Gertutxu hau, hor zure zaietzetarutz. Eta arnasi hartzen ingozu bularra igo, bai? Eskuakin lurra bultzatu eta enpeinetara etorri. Txakurra gora begira hartu.
Eta hemendik pelbisetik, borobildu, hanketako bihotzetara pasau, eta alderantzizko ubera etorri. Ezkerreko hankia hartu gora eta atzera. Botaten ekarri hankia bi eskuan artera, eskumako belauna apoiau. Hanka bat bestiana eskuak lateraletatik, inhalazioan eskua gora. Botaten kaktuz. Bale, hankak aktibo, arnazia hartzen atzeko belauna jaso. Botaten hor estabilizau, eta inhalazioan esku bisagora. Tronko laterala luze, botaten eskuak lurrera, aurreko hankia atzera alderantzizko ubera. Gelditu arnazketatxo bat, eta hankak inoinez, eskutara, hankak paralelo mokorran zabaleran, eskuak aiexatzen lekuan erdixagora hartu. Botaten tolestu, pelbiza bajau, lateraletatik hartu eskua gora. Juntau zure bi eskuak, eta botaten eskuak bihotzerutz, gorputzan ondarutz berriz, hartu eskua gora, taloia gora. Bale, puntilletan botaten zilarutz, belaunak aurrera ipurtezurrak atzera silborra saietzetarutz, hartu hor, taloiak apoiau, eta botaten ipurtezurra gora tolestu tronkoa gutana zenan. Erdixagora hartu, botaten hankak inatzera plantxa. Hartu arnazia plantxan eskumako enpeinia apoiau, eta botaten ez, bajauko zu pelbiza, sorbaldak atzera, silborra aktibau, hartu bihotza zabalik, eta botaten alderantzizko ubera. Bai, zure eskumako hankia hartu gora eta atzera. Botaten ekarri belauna bularrerutz, eskuakin ondo zapaldu lurra, sudurra belaunerutz. Hartu gora eta atzera, eta ekarriko zu belaun hori eskumako eskuturrerutz botaten. Ikutu albozu ez, eskuturra o bezaurria hartu gora eta atzera. Guazen belauna ekartera eskumako uko ondorutz, botaten. Hartu gora eta atzera, eta belauna eskumako axilarutz. Ondo. Hartu gora eta atzera, gurutzatu eskerreko eskuturrerutz. Hartu gora eta atzera, gurutzatu eskerreko ukondorutz. Eta azkena, hartu gora eta atzera, gurutzatu eskerreko axilarutz. Bale, hartu gora eta atzera, eta botaten hankia bi eskuan artera. Hartu arnazia eta ekarri eskerreko hankia eskumian atzetik gurutzatu. Oinak ondo lurreratu ez, belaunak apurtxoa doblau, arnazia hartzen eskua gora. Eta botaten zabalduko zu besuak lateraletara. Ez dutu iztarran barrukaldeak hartu hemen arnazia, eta botaten jirau zure tronkua eskumarut, zure besuak ez, horbaldan altura horretan mantenduta. Hartu hemen, botaten jirau apurtxo bat gehiago eskumara. Azkena hartu hemen, eta botaten eskumarut. Ondo, inhalazioan etorri. Botaten eskuak bajau, bai? Hemendik jarraituko hartu eskua gora. Belauna doblau eta botaten tolestu hankan, ez? Forma horretan. Erdixagora hartu. Botaten ekarri lehenengo eskerreko hankia atzera, eskumia eta plantxa topau albozu. Hartu plantxan, eskerreko enpeinia apoiau, bajau pelbiza, sorbaldak atzera, bota hor, aktibau silborra, zabaldu bihotza hartu, botaten alderantzizko ubera, eskerreko hankia ez dako movimentu hori dana, hartu gora eta atzera, botaten belauna bularrera. Sudurra belaunerutz, hartu gora eta atzera, hasiko gara eskerreko belauna eskerreko eskuturrerutz. Bota. Hartu gora eta atzera, eskerreko belauna eskerreko ukondorutz. Bi. Hartu gora eta atzera, botaten eskerreko axilarutz. Hiru hor. Hartu gora eta atzera, guazen eskumako eskuturrerutz, gurutzatu. Hartu gora eta atzera, gurutzatu eskumako ukondorutz. Eta azkena hartu gora eta atzera, gurutzatu eskumako axilarutz. Hartu gora eta atzera, botaten hankia bi eskuan arterutz.
Hartu hemen eta botaten gurutzatu eskumako hankia eskerran atzetik. Izterran barrukalde horri junto, arnazia hartzen gora. Botaten zabaldu eskuak sorbaldan, alturan, aldetara. Hartu hemen arnazia eta exhalazioan jirau eskerrera. Zauzen lekuan hartu luzatu tronkoen lateralak, aktibau zilborra eta botaten jarraitugu jiraien eskerrerutz. Azkena, eta inhalazioan erdira, bajauko zu hemen eskuak, eta desegingo zu zure hankak, oinak juntito jarkola. Bale, guazen esteria aurrera, ni jarko naiz hemen hobeto ikusteko. Bale, orduan, irudikatu dakotzula hor zure zila bat, bai, oin ingu puntilla barik, arnazia hartuko eskua gora, eta botaten fango gara zilara, belaunak hor juntito, karri eskuak bihotzerutz, hartu arnazia bai, eta ipurdixe mobiu barik tronkuaz jirau eskumarutz, eskerreko ukondu eskumako belaunan kanpoan. Bale. Orduan hemen guraku pisu aurreko hankara eruan eskumin izango dela, bai, hartu arnaziak, eta exhalazioan ekarreko zu eskerreko hankia atzera, eta geldituko gara hemen torzio bat, Bai, zure sorbaldak atzera, atzeko hanka hori luze, bai, oso zaila bada apoio eusek eskerreko belauna. Bueno, beste arnazketa bat. Bale, eta poliki-poliki etorriko gara, erdira, eskerreko eskua sorbaldaz pixan. Eta arnazia hartzen, ingot eskumako eskua gora. Bale, ingot eskerreko oinan, kanto eksternua lurrerutz, eskumako hankia jarreko temen ere mokorra belauna eta taloia. Izango da aukera bat, fango gara bestela eskumako hankia esatzera, plantxa lateralera oso zaila bada eskerreko belauna apoio. Bale, geldituko zara momentutxo bat, plantxa lateral horretan. Gero ingot eskumako oina atzera ekarri, jasarri ingo naiz, bai, eta ingot berriz torzioa eskumarutz. Ekarri eskerreko eskua eskumako belauna hartzen, arnazia hartzen eskumako bezua gora, belaunakin eskuari bultzatu, eskerreko hankia luze eta botaten jirau eskumara. Arnazketa bagelditu. Eta poliki-poliki zure tronkua jirau, bai, eskerreko eskua jarreko zu esterien, fango zara rotaien zure eskerreko hanka horretan, ekarri eskumia horra aurrera, gerturatu zure eskuak hor bularrerutz, apoia ondo zure enpeinia, kobrara fango gara, sorbaldak atzera, arnazia hartzen bularra gora. Relbizeti borobildu, eta bota alderantzizko hobera, gelditu pare bat arnazketa. Oso ondo, hemen ikurringo inhalazioan, belauna dobla hor, derreo jo behitu, eta hankakin pasoluziak eskutara, hanka juntito. Erdisa horra purtxo bat igo eta botaten toleztu. Bai, bajau pelbisa, zila barik, lateraletatik arnazia hartzen goraino. Juntau zure bi eskuak, eta botaten eskuak bihotzera, eta gorputzan. Ondora. Eta ingo berdina, beste aldia, bale? Oinak juntito, bai, zure aulki hori atzian, arnazia hartzen lehenengo bezua gora, tronko lateral horrek luze, belaunak aurrera, ipurtezurrak atzera, bota hor, utkata sana. Hartu eskuak bularrerutz, mantendu hor zure ipurtezurrak, botaten eskumako ukondo hori eskerreko belaunerutz, begiratu hor atzerutz, mantendu arnazketa bat. Bale, pixu eskerreko hankara, eta poliki-poliki eskumako hanka hori atzera, iztarran barrukaldia mantendu bezarkatzen, zure tronkoa atzera, atzeko taloia atzera, Zure sorbalda bixak belarriatik urrin, gelditu beste arnazketa bat. Ondo, poliki-poliki tronkoa aurrera, eskumako eskua sorbalda azpira, arnazia hartzen eskerra gora, fanjira iten zure atzeko, oinan bakanto eksterno hori, eskerreko hankiek jarriko zu horra aurrera, bestian ondora, bestian gainera, plantxa laterala, momentutxo bat, hartu arnazia, eskerreko oina atzera, fango zara hor jiraiten, sarri eskumako hankia luze eskerreko belauna doblauta, eskumako eskua sartu, aktibo eskumako eskua arnazia hartzen eskerreko bezua gora,
botaten jirau atzera, bizor baldak atzera, arnasketatxo gelditu. Eta poliki eskuakin ez, otronkoaz jirau, eskumako eskua lurrian, ekarri zure ez, tronkoa lurrera. Eskuak bularran ondora, apoia ondo zure enpeinak zorbaldak atzera, zaietzak aurrera arnasi hartzen bularra gora. Eta botaten zure pelbisetik atzera. Aktio hanketako bihatzak, eskuakin lurra bultzatu alderantzizko beri arnasketan. Ondo. Poliki zure hankakin oinez eskutara. Bai, eta zuzenian zure pelbisa bajau, eta jasarri ingo gara, hasierako, ez? Postura horretan, hanka gurutzatuta, ni beti blokian, ez? Nire, belauna pelbisa egotea, pelbisa belaunan gainetik, ez? Altura baten, beste askatasun baten muten dozku, bai. Bizkarrezurra luzatu, eskuak deskantzau, ez? Orbaldak legundu, lepua eta aurpegia legundu. Itxi zure, ez? Arnasiari bere lekura etorten. Bai, sentiu, inun sekuentziatxo hori, ez oso luzia, baina, ez? Apur bat igual, zentru aktibaitere eroan dozkuna konturatuko zinen, bai, ez? Torsino bastante gondiena, ez? Horrek hartzen dozku, gure, ez? Kontzientzia eta ardura horretara. Sentiu zuena, ez? Arnasketa hori, poliki ralentizaiten. Eta apurtxo bat, ez? Hor, gure barruan dana, orekatzeko, integraiteko bere lekura etorteko ingun adixo dana pranayama. Orduan zure eskumako eskua, ekarri aurpegirutz, bihatz indize erdikua bekainan arteko hueko horretara. Hartu arnasia bizu durzulotatik. Tapau eskumako fosana sala eta bota eskerretik. Hartu eskerretik. Tapau esker zabaldu eskuin bota eskuin. Hartu eskumatik. Tapau eskuin zabaldu esker bota esker. Hartu esker. Bota eskuin. Hartu eskuin. Bota esker. Jarraitu hartu esker. Bota eskuin. Hartu eskuin. Bota esker. Azkenengo birrondak ingozu, jarraitu zure ritmora. Ezkerretik botaten duzun urringoan deskantzau zure eskua. Gelditu momentutxo bat hor zauzenetan, arnasketa naturala. Apurtxo bat ez, obserbazioan. Eta izten dutzut bi aukera, gura bozu gustora basauz jasarrikia, ez? Bukatu zeke zure praktikia hemen meditazioko postura isiltasunean minutu batzuk egoten, nik esan arte. Edo bestela oinizalik ez momentu bat xabazanan etzinteko, ez? Gora begira zure gorputzan, ez? Pixu dana lurrerutz, akzino danak suelto.
Eta zauzen lekuan zauzela bai zure arnazia be soltau. Eta simplemente sartuko momentu bat hor izateko eta egoteko ezerrin barik. Integraiteko hor gure injustiziak borrokatzeko ez, gure barne hilarrorrekin bat itean saio hau. Etzin balin bazauz, poliki arnazketara buelta hau eta despereza bapurtxo bat zure gorputza jasarriako posturan gurekin batzeko. Eta behin jasarria hauzenean hartu momentu bat, bapurtxo bat, zure barruko egoera horren kontzientzia hartzeko, konturaketako sentileko, zela zauzen. Eta poliki ekarriko eskuak bata bestian kontra bihotzan parera. Ukotza bularrera. Zure barne injarrakinez, konektauta eskertu zure burua. Irribarretxo bat eskaini molako balore, apresio eta rekonozimentu gesto bat. Eta inklinauko gara horrerutz, eskerrik asko, bat iteatik, eta hurrengora arte, namaste. Poliki inkorporau, eskuak bajau, begizak zabaldu. Eta praktika hau, esteriatik ez, kanpo eroatera gonbidatzen dotzut, apurtxo bat ariketa moguan, kontzientzia eta ardura horretatik injustizia horrek borrokatzeko. Eskerrik asko, eta hurrengora arte.